perretxikoak biltzera joan behar izan nuen. Labana eta Saskia. Aitonak gomendatutako txokoak. Oiartzunen, Leitzan, Pirinioetan, horiek ez ditugu konpartituko, baina aholku batzuk ditugu zuentzat. Hori bai, lehendabizi, galdera bat. Badakizu perretxiko eta onjo pozoidunak jangarrietatik bereizten? Lege unibertsalik ez dagoen arren, pozoidunek ezaugarri hauek izan ohi dituzte. Apuntatu, kolore deigarria edo kontrastekoak. Bolba izeneko poltsa moduko bat izan ohi dute oinarrian, eta eraztuna zurtoinaren inguruan. Lamina txuriak edo oso argiakoa ditu pozoiduna izan liteke. Eta leixiba, lizun edo usteru saia badu, aldendu. Bestalde, perretxikoa hartzeko ausardia izan baduzu, moztu, eta juntzen edo horitzen hasten bada, pozoiduna izan alda. Aholku hauek nahikoak ez balira, jakin oso ohikoa dela honako espeziak nahastea. Zizarrea eta ziza nabarra, elurbola, hiltzaile konkordunarekin, onjo txuria eta satanaz boletusa, eta kuletoa lanperna horiarekin. Beraz, argi eduki itzazu ezberdintasunak, bestela, nahaskia jan beharrean, nahasia sentituko zara, eta zera pentsatuko duzu?